Begira nola hagoen, nire pare omen nintzen eta nire aurka burrukatzea aspergarria omen. Orain ordea guztiz bestela duk. Trunks, vegetari oraintxe bertan lagundu behar diozu, bestela hil egingo da. Oraintxe edo inoiz ere ez, hau ez daren urgulua sarturatzeko unea. Konortea galtzen duenean lagunduko diot. Ni bera baino indartsuago egin naizela jakinda, amorratu beharrik izan ez da esan. Berak irabazi duela sinestu behar du. Oraindik ere horretan zaude? Lilin! Gure aitarentzat hori munduko gauzarik handiena da. Ura elitzateke pertsona bera hori galduko balu. Bere horresenak egindu indartsu eta horresek edukidu aparte ere. Uste dut gure ama arrazoi horrexegatik sentitzen zela hark erakarria. Eta ni ere horrexeak erakartzen nau. Ulertzen? Trunks... Zure aita konortea galdu aurretik hil dadinen uke nahi. Gizajoa. Vegeta sentitzen dia jakinerazi beharra, baina nire berotze saioa amaitu du. Madarikatu hori. Hil aurretik eskerrak eman behar dizkiat. Mil esker ni osatzen laguntzeagatik. Genian uste hain argela izango intzenik. Ez alperrik ahal egin du, ezertarako ez duela balio jakin beharruketa. Ez alduk egia, amasei, orain ere latorrizko jostailu zaharra besterik ezaiz.